Kaixo guztioi, gaur irakatsiko dizuet nola jotzen den Titanic txirularekin. Bueno, hasi baino lehen, Titanic zen filma bat, ezta? Eta film horretan agertzen zen soinu banda oso eder bat, ezta? Gu joko dugu apur bat soinu bandaren zatitxo bat, bale? Gai nagusia, esate baterako. Bueno, orduan, joko dugu abestia ligatuta batez ere, bale? Gure artikulazioa izan behar da ligatuta, hau da. Guk hartzen dugu arnasa, bale? Zakonki, puztuz, sabela puztuz, eta haizea botatzean, eta haize korrontea botatzean, ez dugu mosten, bale? Bakarrik arnasa hartzen dugu esaldien artean, bale? Hori bitartean, bai, esaldiak bitartean, guk artikulatzen ditugu notak mingainarekin, bai? Du, ezango bagenu bezala, bai? Bueno, lehenengo esaldia da sol, la, si, la, sol, la, re, do, si, sol, mi, re, bale? Horrelako zerbait, sol, la, si, la, sol, la, re, do, si, sol, mi, re, bale? Joko dut. Vale? Goiko notei, bai, re, goikori, adibidez, goiko notei eman behar zaie haize gehiago, bai? Behekoei baino, bai? Eta, haize gehiago ematen baldin badiegu, soinua dago afinatuta, bai? Eta haize gutxi ematen baldin badiegu, bai? Tutze egin behar da. Bai? Beko notei ere, behar zaie bere haize justoa, bai? Gehiagi putze egiten baldin badugun, ateratzen zaigu gaizki, bai? Bueno, joko dut berriro esaldia. Bai? Bueno, gelditu bideoa, praktikatu esaldia hainbat aldiz ondo atera arte, bai? Gero, bigarren esaldian, sol, la, si, la, sol, la, re, berriro, si, re, eta gero jartzen du goiko mi, bai? Mi da beko mi bezala, baina atzeko zuloa, bai? Erdia estalita. Nik normalean estaltzen dut atzeko partea, osea, beko partea, bai? Bai, jartzen dut atza hor, bai, beko partea estaliz. Bueno, joko dut, bigarren esaldi hori. Mi horri eman behar zaio apur bat haize gehiago, bai? Bueno, gelditu bideoa eta landu esaldi hori hainbat aldiz ondo atera arte. Bueno, hori izango litzateke parte instrumentala, bai? Soinu bandan agertzen da hori, baina instrumentalki. Eta orain agertzen zaigu ahotsa. Hemen abestuko luke Celine Dionek, bai? Jartzen du sol, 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 fa, sol, la, si, la, sol, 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 fa, sol, re. A ber, fa sostenitua, bai? Ikurra eta konpasaren artean dago sostenitu bat. Hashtag esaten dio zuek, bai? Bueno, hori da sostenitu bat. Orduan, fa sostenitua egiten da horrela. Guztiak itxita, hau izan ezik, bai? Esaten duzue, guztiak estalita, fa izan ezik.
Zuek esaten duzu horrela. Baina, bueno, nik esango dizuet beti. Do bezala, baina atz hau kenduta. Vale? Orduan, sol, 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 fa, sol, jartzen du, sol, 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 fa, sol, la, si, la, sol, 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 fa, sol, re. Vale? Joko dut esaldi hau. Bai? Hori da, esaldia, bueno, abeslariak abesten duena, lehenengo esaldia. Vale? Urrengo esaldia da berdina. Berdina. Joko dut. Bai? Errepikatzen da. Vale? Bueno, beko notei haize gutxi, goiko notei haize gehiago, bai? Artikulazioa, hori, putxe egiten dugun bitartean, haize korrontea moztu gabe eta artikulatzen ditugun nota guztiak mingainarekin. Gelditu bideoa, praktikatu esaldia, hainbat aldiz, ondo aterarte, eta gero jarraitzen dugu, bale? Orduan, esaldi hauek berdinak dira. Orain, datorkigu sol, la, sol, la, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, fa sostenido, fa, mi, re, do. Jo behar da hori, bai? Fa, mi, re, do. Hori da apur bat eskuinarekin egiten duguna, bai? Fa, mi, re, do. Ikasi behar da hori kontu handiz, bai? Joko dut. Bueno, ikusi duzue, arnastu dudala esaldiaren erdian, lekurik aproposena da hori arnasteko, bai? Esaldia luzea denez, igual arnastu behar dugu erdian, bai? Leku horretan. Vale? Joko du berriro. Eta azkenengo esaldia. Sol, gelditu bideoa, praktikatu esaldia hainbat aldiz ondo atera arte, ez ikasi inoiz mesedez hasieratik bukaeraino. Bai? Gauza bat da jo, eta beste gauza bat da ikasi. Bai? Bai, ikasten dugunean, esaldiz esaldi ikasten dugu. Bale? Horregatik diot. Ikasi esaldi bat hainbat aldiz ondo atera arte. Bale? Eta gero bukaeran esaldi guztiak ikasita ditugunean, momentu horretan, jotzen dugu, hasieratik bukaeran. Esaldi guztiak jarraian, bale? Bueno, joko dut azkenengo esaldia. Sol, la, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, fa, sol. Onaino da aurrekoa bezalakoa. Eta gero, fa, sol, la, si, la, sol. Bai? Eta hor bukatzen da. Jotzen dut.
Bueno, badaitugu esaldi guztiak ikasita, orain joko dugu hasieratik bukaeraino musikarekin. Blogean agertzen den musika, musika hori entzuten baldin baduzuen, konturatuko zarete ez dagoela txirulak jotzen duena, ez da zuzen partituran idatzitakoa, bai? Txirulak jotzen du edo jotzen ditu beste gauza batzuk. Guk joko dugu partituran agertzen dena, bale? Orduan, joko dut musikarekin, bai? Eta joko dut partituran jartzen duena, bale? Ez audioan entzuten dena, baizik eta partituran agertzen dena, bale? Eta hori da zuek egin behar duzuena. Bueno, hasiko gara. Bueno, eta hau izan da dena, bai? Bueno, praktikatu, egin kasu nire gomendioei, eta, bueno, pues hemen bukatzen dugu gure Titanic. Urrengo bideora arte, eta momentu horretara arte, bai, dena primeran joan dadila, bai? Venga, agur, zaindu.